Europako hizkuntza gehienek lotura zuzena dute euren artean. Hizkuntzen zuaitzari erreparatuz gero, segundu kontua da adar sendoenetatik, latin edo germaniarretik, gainontzeko hizkuntza gehienak eratortzen direla konturatzea. Zuaitz horretan ostea, badago bakardadean dagoen adar bat. Bertatik ez da beste adarrik ateratzen. Adar horren arazorik larriena, ez da bestekiko sentitzen den desberdintasun ez da bakardadea ere. Arazorik handiena urteetan zehar bestengandik itzalpetuta egon dela da. Ez zioten bere edertasuna erakusten uzten. Oraindik zauriak ditu, sendatzen ari diren zauriak. Orain, inoiz baino indartsagoa dagoela esango nuke. Izan ere, dakitenek erabiltzen dute, eta ez dakitenek geroz eta gehiago ikasten dute. Bai, deno pentsatzen ari garen eta Tolosaldeak ezkutatzen duen altxorra hitz egiten ari naiz. Gure euskara kutxunaz. Euskara betidanik izan da berezia. Inork ez baitu oraindik argi zein diren bere sustraiak. Adituek ezakite zein den bere jatorria, ez nondik datorren, ez nola eta zergatik sortu den ere. Argi daukatan bakarra, Tolosaldea hain misteriotsua den hizkuntza bat izateaz harro dagoela da. Harribitxi hau zaintzen dugu. Eta urteetan zehar eman ez zaion lekua ematen ari gara. Euskara berpizten ari gara. Podcast honetan, euskara sare bat balitz bezala aurkeztuko dugu. Tolosaldeko herri bakoitzak sarearen lerpin bat heltzen du. Modu horretan, herri bakoitzak bere modura, euskararen erabilera sustatzeko sareari puntadak ematen dizkio, sarea handitzeko, sarea indartsuago egiteko. Horren bestez, punta horiek emateko erabiltzen dituzten ari eta orratzak zein diren aurkeztuko dizkizuegu podcast honetan. Has gaitezen beraz, Tolosaldearen epizentro ditu dezakegunarekin, Tolosa. Herri handi baden arren eta hizkuntzan izasuna nabaria den arren, oreka baldortzen da. Izan ere, euskara beste hizkuntzetatik gailentzen da. Aipagarria da, kaleetan, edozein orotan entzun dezakegula gure hizkuntza maitea. Eskola irteretan, tabernetan, astebururo egiten diren azoketan. Gainera, aipatzekoa da, hainbat kultura ekitaldi bultzatzen dituztela euskara sendotzeko asmoz. Hala nora azoka desberdinak, araia azoka, goxua, esnekiena. Baita, mintzalagun egitasmoa, guere bertsotan kanpaina, abizenak euskalduntzeko ekimena. Euskara ikasteko baliabide desberdinak ere luzatzen dizkigu, bai euskaltegi edota ikastoletako klaseen bidez. Horretaz gain, euskara kalean gaudenan ere gogoan izateko, euskararen zutoinak dauzkagu. Horien bitartez, gure kulturan hainbeste garrantzi duten letra gogorarazten dizkigute. Esaterako, belarriekin ikusteko nire begiek ikusten ez dutena. Edota ez ditzala izeak euskal hitzak eraman, erabilditzagun erakutsi zaien xarma. Bestalde, Euskal Herriko proiektu handiekin bat egiten du, korrikarekin bat eginez, euskara aldarrikatzeko, edota euskaraldian parte hartuz. Egunerokotasunean euskararen erabilera handitzeko ekimena. Azkenik, euskaraz irakur dezagun, hainbat baliabide desberdin luzatzen dizkigu, Tolosaldeko ataria, hitza. Aipagarria da, Tolosaldeko 20 herrik, ueman, udalerri euskaldunen mankomunitatean parte hartzen dutela. Hala nola, abaltzizketak, adunak, alegiak, alkizak, altzok, amezketak, anuetak, asteasuk, baliarrainek, belauntzak, berastegik, helduainek, gazteluk, ernialdek, ikastegietak, irurak, larraulek, lizartzak, orexak, tolosak eta zuzurkilek. Guzti hauek, beraien parte hartzearekin, euskararen erabilera eta normalizazioa sustatzeko konpromezua hartzen dute. Hala ere, Tolosa jada ezagutu dugu, baita berarekin ueman bat egiten dituzten herriak aipatu ere. Jarraian, aipatu berri ditudan zenbait herriren inguruan hitz egingo dugu.
haiek euskarari egiten dioten ekarpena ezagutu ahal izateko. Izan ere, Tolosaldearen xarma inguruan dituen herri txikiek biltzen dute. Nez eta asko ezagutu ere ez ditugun egiten, hor daude, eta euskara indartzeko bere biziko saiakera egiten dute. Has gaitezen Hirura eta Noeta aztertzen. Herri hauek Tolosaldeko euskararen mailan parte hartzen dute. Tolosalde osoari begirako ekimen zein proiektuak bideratzen dituztelarik elkarrekin. Arestian esan bezala, UEMaren parte dira bi herri hauek, baita Galtzaundi elkartearenak ere. Herri mailatik euskara sustatu nahi duen elkartea. Gainera, egin irekin euskara kanpainare martxan jarri dute. Zeinetan beraien xede nagusia, herritarrek lehen hitza euskaraz egitea den. Bestalde, merkatari eta ostalariei laguntzen diete mezu zeinoarrak euskaraz ezartzen eta zabaltzen. Ekimen guzti hauek aurrera eramaten hainbat elkartek laguntzen dute. Hala nola, Hirura eta Noetako ikastolak, Hirura bizi elkarteko jendea, kirol, dantza, jubilatu eta beste hainbat herritar. Azkenik, aipagarria da biztanleen ekimen maiteena korrika dela. Beste herri interesgarri bat, Ibarra da. Izan ere, herri honek ere ikaragarri laguntzen du euskara indartzen eta sustatzen. Alde batetik, itzulpen eta zuzenketa zerbitzu bat luzatzen die erakunde desberdinei. Bestalde, euskara ikastea bultzatzeko subentzioak emateaz gain, Galtzaundirekin bat egiten du, auzoka proiektuan. Bertan, 2 orduko saioak eskaintzen dituzte dinamika ezberdinen bidez. Euskararen erabilera leku informal batean ere sustatu ahal izateko. Amaitzeko, Galtza komik antolatzen dute, non euskarazko komikigintza lantzen den. Aurrez esan bezala, Tolosaldea hainbat herriz osatua dago. Ondorioz, hauek guztiak aztertu beharko bagenitu, zeuek zuen interesa piztu eta zeuen kabuz ikerketa egiteko lekuak kenduko genizueke. Beraz, hemen utziko dugu, zuen jakinminak bidea jarrai dezan. Pasa eginda, gaixo jarri eta lanan niri utzi dit. Eta gaina, hori gutxi balitz, hobetzen den bakoitzero, unian lanean edo antzerkian dago. June ere antzeko, kotxeko praktikak, da bla bla, unia, bla bla bla. Eskerrak udaletxeek lagundu gaituzten. Haiek bai borondate honekoak, seguituan erantzun zidaten. Joanak haiengandik ikasi beharko luke. Emaiak nik ere bidali behar izan nituen. Noski, bai, egia. Eskerrak eman behar dizkiegu udaletxeei. Gehitu dezakezu kredituetan? Bai, noski, horrekin dana bukatuko genuke.